Queremos trabajos, pensiones y vidas dignas. Y por ello seguiremos luchando contra un sistema económico y social capitalista, neoliberal, patriarcal y que destruye el planeta. Movilicémonos en la huelga general del 30 de enero. Kartaren hasiera hasi zen orain dela 5 urte, greba eta eraso austericideen aurrean sindikatuok eta eragile sozialak pentsatzen genuen hori erantzun bat eman behar geniela. Eta orduan diseinu horretan hainbat greba burutu genituen, baina pentsatzen genuen hori hainbatetan aldarrikatzen genuen sistema eraldatu egin behar zela. Orduan planteagetu genuen urrats beste urrats bat ematea eta gu geu diseinatzea, hau da modu batez esatea zer nolako sistema edo zer nolako eredua nahi genuen, zer nolako Euskal Herria nahi genuen eraiki. Asko ikasi genuen ekonomia feministatik eta feminismotik zetozen hainbat ideia eta orduan hasi ginen lana eta enpleguaren banaketa, lan edo zaintza lana ere aitortza eman genion eta batez ere kokatu genuen hori alde batetik hori debateak lan erreproduktiboa eta produktiboaz gain aldarrikatzen genuena zen bizitza erdigunean egon behar zuela. Orain arte merkatuek eta merkatuen interesak beti egon dira erdigunean eta orduan hemen planteatzen zena zen bizitzak erdigunean, baina bizitzak bizigarriak. Orduan zelan egingo neko eta kontuan izan da bizigaren planeta finitua dela eta ere natura ere bazen beste subjektu bat eskubideak bermatu beharko zitzaizkiela. Honetan ere hitz egiten genuen enpleo batzuetan esaten da enpleo duina eta horretan hor konturatu ginen enpleo guztiak duina direla, duinak ez direna dira lanbaldintzak, orduan hori ere beste buelta bat eman genion eta jakitea oso ondo nori aurpegiratu behar diegun momentu honetan gizarte desberdin edo segregatzaile hau honi nortzu ziren errudunak eta zer nolako eredua planteatu nahi dugun gizarte osoan non guztiok dugun eskubide berdinak eta guztiok izan beharko genituen aukera berdinak ere. Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta programa bat eta aldarrikapen taula bat izatetik harago ere da Euskal Herrian aldaketa sozialaren alde gauden kolektibo ezberdinak batzeko espazio bat. Zentzu horretan ulertzen dugu 2014an karta sortu genuenetik, sortu direla mugimendu berriak, maigaineratu direla borroka berriak, bereziki pentsiodunen mugimendua goizan aipatuen bezala, mugimendu feminista goizan aipatuen bezala, baina baita ere ekonomia sozialera aldatzaileak izan duela zabalpen bat, mugimendu ekologista hasi dela hainbat eta hainbat gazte mobilizatzen, gazte mailan ere bai, sortzen ari direla borroka ezberdinak, prekarietatearen kontrakoak eta guk karta bezala jarraitu nahi dugu tresna eraginkor bat izaten aldaketa sozialaren alde indarrak batzeko. Greba orokorra ofentsibara planteatzen dugu, ez da reakzio bat, esaten duguna da nahikoa dela, ez, kendu duten guztia murrizketen bidez edo eskubide urraketen bidez, ez dugula utziko pasatzen, eta gure helburua dela, pizkanaka sortzen ari diren baldintza sozial horiek artikulatzea prekaritatearekin amaitzeko eta aldaketa sozialaren bidean urratsak emateko. Horretarako badauzkagu proposamenak, badaukagu aldarrikapen taula bat, kolektibo sozial ezberdinek badauzkagu aldarrikapenak, orduan greba da tresna guzti horiek kalean borrokatzeko, indar bat eta gorputz bat emateko, eta batez ere topaleku izateko hortik aurrera zor daitezken borroka esperientzia berriei begira. Beraz, guretzako greba orokorra da aukera bat aldarrikapen guzti horiek komunean jartzeko, aukera bat elkartopatzeko eta aurrera begira ibilbide bati ekiteko.